indarra inoiz baino gehiago aurten ere aldarrikatu nahi izan dugu eta zentzu horretan herri mugimenduarekin egiten dugun elkarlan hori, beraz, askapenarekin egiten dugun lan horren espresio gorenetako bat izatea nahi izan dugu. Gaur goizean dinamika ezberdinak egon dira, iniziatiba edo ekimen ezberdinak, adibidez goizean gazteon papela irautza ezberdinetan lantzeko saio bat prestatu dugu. Bi adibide jarriz, bata Txileko ikasleon iraultza eta bestea Saharar askapen borrokan gazteak izan duten aitzindaritza lan hori. Eta honekin guztiarekin ondorioztatu dugu gazteok beti egon garela aitzindari lanak egiten, beti izan dugula indarra eta kapazitatea horre egoteko, lehen lerroan egoteko, eta azkenan ere imperialismoak indar hauek erabiltzen jakin izan duela historian zehar, ez? Gerora bai, Zumaia kolorez bete da, herrien azoka bat daiatu dugun azoka batean, horretaz gain bai, girotzeko apurpete postu ezberdinak egon dira, eta horien artean batez ere Sahara eta Palestina denak egon dira, eta kolombiarrek ere lagundu dute giroa pixkate gozatzen, euren musikarekin eta bar. Eta horren ostean danok elkartu gara herri bazkari batean, eta betiko moduan pixkate guke dekogun esarma hori guztiatara, eta bate danok gozatu dugun. Eta gerora La Jodedera taldeak musika kubatarrekin girotu daue arratzaldea. Pero Navarra lloró, Navarra tiene cadena, puerto afuera, Navarra tiene cadena, puerto afuera, la del escudo son puertas, la del escudo son puertas, la del escudo son puertas, la del escudo son puertas. Geroa hobe izateko bide bakarra, eskuz esku hartu, lepotik, eta sei aurrera. Denok norbait edo zerbait galdu dugula, beti gabiltza askatasunera begira, elkartasuna, beti egon gara kateen kontra. Kateen kontra. Kateen kontra. Eskubide indarra. Internazionalismoa egun inoiz baino beharrezkoagoa dela, eta are gehiago askapena momentu horretan badakigu danok, pixkate epaiketa politiko bat aurre egiteko planteamendu bat baitan gaudela, eta zentzu horretan aldarrikatu nahi dugu audientzia nazionalak, Espainiako audientzia nazionalak internazionalistak izateagatik epaitu nahi bat gaitu, inoiz baino gehiago internazionalismo gehiago erekin, eta aldarri horrekin aldarri hori egitea ezinbeste lutzatu dugu. Nazionala pertsonaren adi. Hora Euskal Herria internazionalista! Hora!